Udaletxeak Astrako bunkerra kubritzea planeatzen du. Gernika Lumoko udaletxeak bonbardaketan 1997ko apirilaren 26an deterioratu zen Astrako bunkerraren infrastruktura babesteko inguratze plan bat proiektatzeko ideia du. Bunker honek bonbardaketako egun tamalgarri honetan hainbat bizitza salbatu zituen eta gernikarrek miresten eta errespetatzen duten leku bat bihurtu da. Dekada batzuk geroago errekuperatua izan da. Bertan ez dira bizitak bakarrik egingo baizik eta esposizio eta kultura ekitaldiak ere. Horregatik, Gernikako udaletxeak inguratze prozesua aurrera abiatu nahi du, etorkizunean kontserbazio hobeagoa duela garantizatzeko. Jose Maria Gorroñok, Gernikako alkateak, esan du sekitena berretsi dieten proiektu bat daukatela. Bunkerrak ezetasunak sufritzen dituela eta bere situazioa ez dela egokiena. Horregatik, plan bat dago martxan infrastruktura hau kubritzeko asmoa duena. Bunkerraz gain, azalera handiagoa hartuko duela esan dute. Izan ere, Gorroñok adierazi duen bezala, 200 metro dituen espazio bat egingo da Astrako instalazio kulturaletan. Hasiera batean, zenbat kostatuko den jakin gabe, administrazioak lanen ariketa hau burutu nahi du hurrengo urtean irekitzeko eta era berean bonbardaketaren urte-urren berria antolatzeko. Bunker hau Gernikan orain dagoen eta bonbardaketa aurretiko aztarna duen gutxienetako bat dala esan du alkateak, kondizio hobeagoetan mantenitu nahi dutela esanez. Ez bakarrik babesan dagoen eraikina dalako, herriko patrimonioaren parte delako ere. Administrazioak bunkerraren egoeraren jakinarazpena izan du. Batez be Auschwitz-Birkenau Museo Estatalak organizatu zuen Auschwitzen esposizioa ospatzera joan zirenean, konturatu ziren infrastrukturak presentatzen dituen hutsuneak nolakoak ziren, baita esposizio bat egiterako orduan sortu dezaketen arazoak zeintzuk izan daitezkeen. Eraikin nagusi bat izateaz gain, aktibitate kulturalak burutzeko leku bikaina izango dela adierazi dute udaletxetik.